laugarren puntura paso egiten dugu. Laugarren puntua, betebeharrak aitortzea, SAM, reconocimiento de obligaciones, SAM. Kasu honetan aitorpenean onartuko ditugu, hala badituzue, SAMk enpresari ordaindu behar zaizkion faktura bi. Maiatzari dagokiona, txakur, animalien bilketa maiatzekoa, 4.603,27 €, eta beste alde batetik, ekainako bilketari dagokiona 5.626,71 €, guztira 10.499,88 €. Eztabaidatzen dugu. Juantxu, Teresa, Jon, Uli. Bozkatzera pasatzen dugu orduan. Aldeko bozkak.